Hemen gauden guztiok badakigu oso ondo kantu jira zer den. Euskal Herritik kanpo galdetzen didatenean kantu jira zer den, horrela laburtzen dut. Hilean behin kalean biltzen garela euskaraz kantatzeko. Kantu tradizionalak edo modernoagoak kantatzen ditugula, pertsona batek gidatuta. Ohitura hori iparraldetik datorrela, eta gaur egun Euskal Herriko hiri eta herri askotara hedatua dagoela. Esaten dut ere kantu jira sozializatzeko eta elkartopatzeko aukera paregabea dela, ondo pasatzeko, gero elkarrekin pote bat hartzeko edo bazkaltzeko, edo ligatzeko, zergatik ez. Eta horren bidez, herri kantutegia, herri ondarea mantentzen eta zaintzen dugula, eta identitate kolektibo bat ere jorratzen dugula. Behin, kantu jiralari bati entzun nion, kantatzen dugunean gorputz osoa zabaltzen dugula, eta horrek plazera handia ematen digula. Eta halaxe da, taldean kantatzea eta elkarri entzutea oso divertigarria eta plazenteroa da. Baina hemen gauden guztiok ondo dakigunez, kantu jira bada ere erresistentzia forma bat, zerbait aldarrikatzeko modu bat. Kantu jira orain 20 urte jaio zen, 2003ko otsailean. Otsailaren 20an, Audientzia Nazionaleko Juan del Olmo epaileak, Guardia Zibilak egindako txosten batean oinarrituta, Euskaldunon egunkaria iztea agindu zuen, eta 10 lagun atxilotu, inkomunikatu eta torturatuak izan ziren. 7 urte geroago, 2010ean, Audientzia Nazionalak esan zuen erabaki okerra izan zela, baina kaltea eginda zegoen. Euskaldunon egunkaria izteak, haserre handia piztu zuen Euskaldunon artean, eta hurrengo egunetan protesta asko egin ziren. Donostia talde batek, deialdi original bat egin zuen, kalean elkarrekin kantatzea, eta horrela protesta egitea, protesta ludikoa. Deialdiark arrakasta handia izan zuen eta jarraitzea erabaki zuten, eta 20 urtez, hilero, hilaren 3. larunbateko eguerdian, kantu jira presente egonda Donostiako parte zaharrean, parte zaharreko kaleetan, soilik pandemian eten egin zen. Egun batzuetan, egun berezi batzuk, korrika, euskararen eguna edo urteurren batzuk, kantu jakin batzuk ere kantatzen ditugu gaur bezala. Beraz, esan daiteke kantu jirak herri mugimendutik ere baduela, instituzio baten menpe ez dagoen herri mugimendu bat gara, mugimendu autogestionatua. Edonor izan daiteke kantu jirako partaide. Baldintza bat besterik ez, euskaraz kantatzea gustokoa izatea. Baina orokorrean adin batera heldu garen emakumeok eta gizonok egoten gara hemen. Bizi maila ez oso txarra daukagunok, asko jubilatuta zaudete. Esparru oso desberdinetan lan egin duzue, administrazioa, banka, osasungintza, hezkuntza, merkataritza, industria, kultura. Guztiok dugu kantatzeko zaletasuna, eta batzuek ezagutza handia duzue, bai euskal kulturaz, baita musikagintzaz eta kantu ez ere. Gu guztiok ja adin bat edukitzeak, izaera berezia ematen dio Donostiako kantu jirari. Adineko pertsonak orokorrean ez daude oso ikusgai gizartean, are gutxiago taldean, pentsiodunek hori aldatu dute. Baina kantu jira ere bada adineko pertsonak, pertsona zaharrak, kalean presente egoteko aitzakia eta aukera ezin hobea. Ana Malagon idazleak idatzi zuen Donostiako parte zaharra demografikoki zimurtuta dagoen auzoa dela. Eta niri oso modu ederra iruditu zitzaidan adierazteko auzo honetan zein den batez besteko adina. Baina esan dezakegu ere kantu jira zimurtuta dagoela. Zimurrak ditugula aurpegietan. Ez daukagu zimurrik ez gure kantatzeko, ez da gure gizartean parte hartzeko gogoan. Beste aldetik, adinak kantu jira gaixotasunarekin eta heriotzarekin ere lotzen du. Eta noizean behin gogoan izaten dugu gaixorik dagoen lagun bat edo duela gutxi hil den. Eta kantu bat kantatzen dugu bere omenez. Eta une oso goxoak eta hunkigarriak izaten dira.
Gazte gutxi batzuek ere kantatzen duzue gurekin kantu jiran, eta aste nagusian gazte talde batek bat egiten du gurekin. Gazterik ez egotea faktore askorekin dago lotua. Beste musika bat gustatzen zaie, edo larun bat eguerdia ez da oso ordu aproposa gazteentzat. Ez dakigu etorkizunean segertatuko den. Ez dakigu urrengo belaunaldiek beste formula batzuk asmatuko dituzten kalean elkarrekin kantatzeko. Baina ziur ez dela hain erraz amaituko euskaldunok kalean kantatzeko dugun ohitura. Bukatzeko, esan nahi dut, Donostiako kantu jira ondo pasatzeko aukera izateaz gain, identitate kolektiboa eta protesta ludikoak egiteko modu berezi bat izateaz gain, kultur ondarea zaintzeaz gain, bada ere etorkizunera irekita dagoen jarduera bat. Hemen gaudenok elkarrekin kantatzen dugunean, etorkizun kolektibo bat imaginatzen dugu, etorkizun kolektibo bat elikatzen dugu. Etorkizun kolektibo bat non euskal gizartea elkarrekin eraikitzea, elkarrekin gauza oso desberdinak egitea, gure kasuan kantatzea, ezin funtsezkoa den eta ezin funtsezkoagoa izango den. Beraz, topa dezagun euskarazko komunikabideen alde eta topa dezagun Donostiako kantu jiraren alde. Eskerrik asko.